Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Ongi etorri azaroaren 29ko saiora. San Saturnino dugu gaurkoa Iruñeko patroia. Jai eguna Nafar hiriburuan beraz, eta horregatik zuen denbora librea gurekin pasatzea erabaki baldin baduzue, eskerrik asko hemendik. San Saturninoz gain gaur osteguna da. Hortaz, horrek esan nahi du parlamentarien ahotsak entzungo ditugula gure gaurko programa honetan. Astero gai baten ematen dugu parlamentura eta 3 galdera egiten dizkiegu horren inguruan. Nahi duten alderdiek parte hartzen dute, haien iritziak emanez eta aste honi dagokionez, adibidez, banku publiko bat sortzearen proposamenaren onarpenari buruz galdetu egin diegu. Gero ikusiko dugu nork hartu duen parte eta ze kontatu diguten. Horren ostean, jarraian, izan ere, elkarrizketa bat eskainiko dizuegu. Arga bizirik kolektibotik, Argako bizilagunen taldetik zehazki Bittor Abarzuza etorriko da. Burlatako nogalera edo intxaustiko basoak zuaitzen mozketa bat jasan dute Iruñerriko mankomunitatearen aldetik. Justifikazioa segurtasuna bermatzea izan da, hiritarren segurtasuna zuaitz horiek erortzeko arriskuan zeudelako. Arga bizirik ez du honela ikusten eta gero jakingo dugu zergatik. Orain goazen efemerideekin. Hemeretzigarren mendean mugituko gara gaur. Hasteko 1800 urtean legalki distantziak neurtzeko oinarrizko unitate bat onartu eta ezarri egin zen, metroa. Ia mende bat geroago, 1889 urtean Bartzelonan, Barça futbol taldea sortu egin zen. Arrastion, ikusi ditzagun azaroaren 29ko titularrak. Hemingwayren historia, gustuak eta fobiak izanen dituzte ardatz asteburu honetako 3 hitzaldik 20. mendeko dekoratu batez girotutak. Horretaz gain, Nafarroako filmotekak idazle Ipar Amerikarraren literatur lanetan oinarritutako 40ko hamarkadakoak diren 3 film proiektatuko ditu. Iruñeko udalak Arrotzapeko eta Arrosadiako bizilagunendako bizikleta aparkalekuak eskatzeko baldintza plegua onartu egin du. Urte baterako emanen dira baimenak eta 10 urte bete arte luzatu daitezke. Hori bai, eskatzailea nahita nahiez auzoan erroldatuta egon behar da. Inbertsio finantziario iraunkorrei 35,5 milioi euroko ezoiko kreditua emateko lege proiektua onartu da. Tokiko azpiegitura planari dagozkion inbertsioak 25,7 milioi eurorekin eta banda zabalaren gida planarenak 9,8 milioi eurorekin bermatuko dira. Osasun sailak animazioko film laburra egin du langileen osasun azterketen garrantzia mahai gainean jartzen duena. Azterketa medikoen arrazoiei, derrigortasunari edo aldizkakotasunari buruzko zalantzak argitzen ditu film labur honek. Azterketak lan arriskuen prebentziorako funtsezkoak bai dira. Gobernuak 45 lanpostu edo toki sortu ditu Nafarroako administrazioan lan eskaintza publikoan sartzeko. Gainera, espezialitatea eta hizkuntza eskakizunak hezkuntzako plaza hutsetarako zehaztu egin ditu. Baita esparru desberdinetako plaza elebidunak eta hauei dagokien euskara maila ere.
2019ko apirilaren 4tik 14ra korrika Euskal Herri osoan mugituko da. Gaur kanta aurkeztu egin dute. Fermin Muguruza, Mademoiselle eta La Furiaren eskutik eginda eta hortxe uzten dizuegu. Bimila eta meretzi, korrika. Excuse me. Eldu da guztion andereñoa. Adi pasatuko dut zerrenda. Jesui, mademoiselle, olala. Fati den soinua zabaltzen dut mundura. Guztiok bat egitea ezinbestekoa. Bakoitzaren nortasuna errespetatzea. Motorrak arrankatzeko momentuko aukera. Gurea, herrikoa, korrika. Tiritapa lortzen merezi duguna. Martxan jartzen hasteko egin zazu klika. Ez dugu presarik helburu argi dagota. Pausuz pausu, gure ritmora. Gure ritmora. Nire, zure, gure ritmora. Gure ritmora. Fermin, nola da, jau. Gure ritmora. Klika, korrika, klika. Gure ritmora. Klika, korrika, klika. Korrika! Jai beroa, oraingoa, gerokoa. Oreka ez galtzeko oinarri sendoa. Hauxe da gure leloa, posiblea da klik aldatzea. Elkarren artean konektatzea. Praktikatzea. Euskara gure artean bizitzea. Lan banaka taldean aukeratu zure lekua bidean. Herriaren arnaza sentitzen da. Korrika datorrenean. Zugabe, hau ez da posible. Orain gaur eta hemen dena da posible. Gure ritmora. Klikiti, egin klika. Nire, zure, gure ritmora. Gure ritmora. Amarramat, Fermin, nola da? Esaiezu, nola da? Gure ritmora. Klika, korrika, klika. Gure ritmora. Klika, korrika, klika. Korrika! Altza eskerreko besoa. Eskerreko besoa. Orain altza eskubikoa. Antenak ditugu piztuta. Gure zarea doa korrika. Euskal planetari da dantzan. Betikoa guri zer moika. Euskara zingo diet zirika. Ikimilikilikilika. Zuaren erritmora itzari bide eman, arbasoen dantza kulturaren gorputzean, Kantabriko brisa, bardetako ziertzoa, gure borrokan tinko jarraitzeko auspoa, piztafituko duen matxapestu dadila, herri feminista taskearen alde klika, lekukoan eskatzari emango dioten, amameka osaltzatu dezatela ozen, aterta sentitzeko, komunikatzen den herri bat eta inoiz aktituko, herri beratik La Furia banator korrika, batu gaitezen guztiok armatiro klika. Gure ritmora. Nire, zure, Gure ritmora. klika, korrika, klika. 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 Korrika!
dezagun aurrera egunkarietako azalekin. Hasteko goazen Diario de Navarrara. Lerroburu nagusian hurrengoa paratu dute. Laukoak promestutako 113 milioi euro horietatik, Nafarroak soilik 35,5 milioi gastatu ahalko ditu. Azaleko argazkian zerua ikusi daiteke hainbat hegazkinekin. Izenburu honek laguntzen du irudia. 1000 hegazkin egunero Nafarroako zeruan. Ea zer daukagun Diario de Noticiasen. Titular hau nabarmendu dute. Sánchezen gobernuak superabitaren 35,5 milioi gastatzea uzten du soilik. Azaleko irudiak kasu honetan ere hegazkin bat erakusten du, 1000 hegazkinek hegan egiten dute egunero Nafarroako aire bideak izenburupean. Nafarroatik Euskal Herria mailara pasako gara egunkariaren bitartez. Lerroburu nagusiak hurrengoa dio. Madrilek betoa jarri dio Nafarroari aparteko 113 milioietatik 77,5 gastatzeko. Azaleko argazkian saltoki bat ageri da Euskaraldiaren simboloetako batekin. Azpian hurrengoa irakurri daiteke. Euskaraldiak, merkatariak eta bezeroak gehiago batzen ditu. Komunikabide euskaldunekin amaituko dugu. Lehendabizi berri egunkarira joko dugu. Lerroburu nagusian, erakundeei legetik aritzea egotzi die sos arrazakeriak. Horren azpian azaleko argazkiak plataforma baten aurkezpena ikusi dezakegu. Izenburuak honela azaltzen du. G7ko ereduari aurrez aurre. Goi bileraren aurkako taldea da eta. Ondoan ezkerrean zutabe batekin beste eduki batzuk ditugu lehendabizikoak hau dio. Jaurlaritzaren aurrekontuei ez die zuzenketarik jarriko EH Bilduk. Horren azpian elkarrizketa bat egin diote Roldan Jimenori, Nupeko zuzen bide irakaslea denari. Bere hitzek osatzen dute titularra. PSOEk ez zuen interes handirik frankismoa epaitzeko. Horren azpian iritzi artikulu bat Gares Euskaldunen familia azten izenburua daramana. Beherago, UV izpiak, beltzarantzeko kabinak ezbaian. Bizigiro atalean jarri dute hori. Ekonomiari dagokionez, Nafarroari 35 milioi inbertsioak baino ez dizkio baimendu Madrilek. Bekaldera iritsi gara eta alboan eskuinean hurrengoa irakurri dezakegu. Kultura arloan txoriaren garrasia urrezko kaiolatik. Eta amaitzeko alboan bikoiztu egin dira sexu abusuen salaketak 2012tik, iaz 752 Hego Euskal Herrian. Ia bukaerara iritsi gara, baina hori baino lehen Euskal Herria irratiko webgunea ikusi behar dugu. Lerroburu nagusian ezkerrean ipini duten berrian, hurrengoa irakurri daiteke. 35 milioi euro baino ez dizkio baimendu Madrilek Nafarroari. Eta ondoan beste bi berri. Dual diskoa aurkeztu du Tristan Murgui kantariak Irrintzi plazan zuzenean. Eta azpian, gobernuak 45 plaza sortu ditu Nafarroako administrazioan lan eskaintza publikoan sartzeko. Ea zen olako agenda dugun, guazen. Gaur eta bihar Juslarrotza Zibiboxean, Ellas las mujeres en la historia de Pamplona edo beraiek emakumezkoak Iruñeko historian erakusketa ikusgai egongo da. Sarrera librea da. Beste erakusketa bat, kasu honetan otsailaren 24 arte. Zitadelako arma aretoan ez beti da ez edo no es no erakusketa ikusgai egongo da. Gaur gainera San Saturnino eguna da, eta horregatik ospakizun edo ekintza ezberdinak burutzen ari dira Iruñe hirian. Haien artean prozesioa izan da, baita erraldoien eta buruhandien konpartsaren kalejira ere, eta arratsaldeko 6ak laurden gutxitan Iruñeko udalaren eguberrietako argiak argiztatuko dira. Bihar arratsaldeko 6etan Baluarte jauregian, umeek Pirritx Porrotx eta Marimototzen musua emanaldiaz disfrutatzeko aukera izango dute. Sarrera 7 eurokoa da. Ordu terdi geroago bihar arratsaldeko 7:30etan Nafarroako Unibertsitateko Museoan, Euskara Plazara taldeak dantza eta zinema ikuskizuna eskainiko dute. Sarrerak 10 euro balio du. Aurrekoan esan dut Euskara Plazara taldea eta hori da emanaldiaren izenburua, taldeak ukairantza.
Larunbatean arratsaldeko 5etan Indara aretoan Euskararen eguna kontzertuen bitartez ospatuko da. Taupadak Garilako 26, Gobernors eta Modus Operandi taldeak izango dira eta sarrera librea izango da. Goizean goiz erdi mailako lainoen eta goi lainoen tarteak agertu dira. Goizean lainoak ugaritu egin dira eta egunaren bigarren partean zero oso lainotxu geratuko da. Egunaren bigarren partean euri txiki ertain egingo du. Hego osagaiko haize ahul bizia ibiliko da bolada gogorrekin eta oso gogorrekin. Arratsaldean indarra galduko du eta mendebal osagaira egingo du. Temperatura maksimoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira. Zenbait tokitan izotz txikien dezake. Ostiralean zeroa lainotxu egongo da. Mendebal osagaiko haize ahul bizia ibiliko da egunan zehar. Temperatura minimoak eta maksimoak mantenduko dira. Iruñerriko albisteekin joango gara orain. Uarterekin hasiko dugu. 2018 urteko jarduera ekonomikoen gaineko zerga ordaintzeko epea abenduaren 17an amaitu edo itxiko da epea. Hortik aurrera ordainagiriak agentzi exekutibora bidaliko dira eta ordainketa premiamendu bidetik burutuko da. Horraino uarteri dagozkion berriak, guazten orain Noainekin, eta Noainen urrengoa daukagu. Azaroaren 25ean, pasaden igandean emakumezkoen kontrako indarkeriarekin bukatzeko nazioarteko eguna ospatu egin zen mundu osoan esan bezala eta Noainek kausarekin bat egin zuen ekintzez beteriko programa bat antolatuz. Horren baitan jarduera bat prestatu du gaurko azaroak 29. Arratsaldeko 5:00 izango da Lorenea espazioan. Amodio harremanak gizarte neoliberalean izenburua duen kafe solasaldi batekin. Paola Damonti adituaren eskutik eskainiko da eta gazteleraz izango da. Noain alde batera utziko dugu eta Oltzako zendearekin jarrituko ditugu Iruñerriko berriak. Abenduaren 3an datorren astelenean Nafarroaren eguna izango da eta Oltzako zendeak ospatu egingo du Orkoiengo San Miguel abesbatzaren emanaldi edo kontzertu bat eskaini eguerdiko ordu batetan Ororbiako elizan. Horraino, Txulapainen txanda. 2018 urteko ekonomia jardueren gaineko zerga borondatez ordaintzeko epea Txulapainen kasuan abenduaren 21ean akituko da. Helbideratu gabe dauden ordainagiriak Baskonia edo Rural Kutxaren bitartez ordaindu daitezki aipatutako epemuga hori baino lehen, abenduak 21. Hortik aurrera ordaindu ez direnak agentzia betearazleari igorriko zaizkio. Olaibarren bestalde berri hauek ditugu. Koloneko minbizia garaiz detektatzeko sentsibilizazio kanpainaren baitan, udaletik deia egin zaie 50 eta 69 arteko adina duten bizilagunei abenduaren 3tik 24 bitarte azterketa bat egiteko. Beraiekin harremanetan jarri egin dira udaletik eta hala ez baldin bada adin horretako hiritarrek 844-423-488 telefonora deitu dezakete. Kontu gehiago Olaibarren, gabonak hurbiltzen ari dira. Horren ondorioz edo hori dela eta Olaibarren eguberriak bailara osoan zoriontzeko zorion txartel bat diseinatzeko txapelketa bat antolatu da. Ez da lehendabiziko aldia eta umei zuzendutakoa da. Abenduaren 10ean lanak bidaltzeko epea itxiko da. Xehetasunak udalaren webgunean.
Oleibarrekin bukatzeko abenduaren 16an, Ama txarra naiz eta zer izenburua duen Soy mala madre Ike gazteleraz izenburua duen lantegia eskainiko da goizeko 11etan. Eguerdiko ordu batak arte iraungo du eta berdintasunaren alde eta genero indarkeriaren aurka hausnarketa egiteko aukera izango da. Bukatu ostean, eguerdiko ordu bata terdietan, pintxopote bat egingo da joan diren guzti hoientzat. Iruñari dagokionez eta honekin amaituko dugu, gaur San Saturnino patroia ospatzen ari da. Buru handiak eta erraldoiak Iruñeko kaleetatik ibili dira egunari hasiera emanez, eta horren ondoren goizeko 10etan udal korporazioa San Saturnino elizaraino gerturatu egin da. Handik ohiko prozesioa irten da. Arratsaldeari dagokionez, 6ak laurden gutxitan Eguberrietako argien argiztapena egingo da Iruñeko alde zaharrean eta zabalgunean. Eguberrien giroa piztuko dute horrekin eta urtarrilaren 6ra arte piztutak egongo dira aipatutako argi hauek. Osteguna denez, parlamentariak izango ditugu, sarreran esan dugun moduan. Aste honetan, banko publiko bat sortzearen inguruan galdetu diegu eta hau da esan digutena. Hasiera-hasieratik, legegintza hasi genuenetik izan dugun aldarrikapena da, azken finean, banku publiko baten bitartez, posible izango genukelako bestelako kredituak eskaintzea, bai familiei, nola enpresa txikiei, bestelako eredu produktibo bat sustatu, eta normalean banku pribatuek izate dituzten onura guztiak guztiontzat banatu. Guk uste dugu hau posible dela, borondate politiko kontua besterik ez dela, baina orain arte ez dugu posible izan laukotearen baitan, zegoelako alderdi bat geroa baik uko egiten ziona. Orain, badirudi, aurrekoan onartutako mozioan baiezkoa eman zuela, gero ikusi beharko dugu ze estasunetan, ze ezberdintasun dauden, baina hoteslea baldin bada mozioa hau, saia gaitezen aurrera eramaten. Zegoelako alderdi bat geroa baik uko egiten ziona. Orain, badirudi, aurrekoan onartutako mozioan baiezkoa eman zuela, gero ikusi beharko dugu ze estasunetan, ze ezberdintasun dauden, baina hoteslea baldin bada mozioa hau, saia gaitezen aurrera eramaten. Geroa baik uko egiten onartutako mozioa eman zuela, gero ikusi beharko dugu ze estasunetan hoteslea baldin bada mozioa hau, onartutako mozioa eman zuela, gero ikusi beharko dugu ze estasunetan hoteslea baldin bada mozioa hau, dugu ze estasunetan hau, dugu ze estasunetan hau, Sala telebistarentzat primizia bat emango dut. Azken finean, atzo arratsaldez onartutako hainbat neurri negoziatu izan genituen, eta azkenean hilabeteak pasata eta
hasiera batean uko egiten zioten zerbait lortu izan genuen. Orain bairi esker eta ze proposamenak dira. Bueno, ekonomia ari garenean askotan zaila egiten da gauzak argi azaltzea, baino berez onartu izan zena alde batetik izan zen lan errenta basuei dedukzio gehiago eskintzea eta deklarazio fiskalean errenta fisikoen zergan errenta basuenek, lan errenta basuenek diru laguntza kopuru bat igotzea azken finean gero bueltatu ahal izateko diru hori. Hori alde batetik eta bestetik ere errenten arabera eta seme alaben dedukzioa ere lortu izan dugu, baita errenta basuentzat ere, eta honi esker okerren pasatzen ari dutenek, 35.000 kasu batzutan lan errenten kasuan eta 30.000 amatasunaren kasuan, izango dituzte diru publiko laguntzak. Jakin behar da nola egun oraindik ere lan errenten bitartez 5 aldiz gehiago errekaudatzen den kapitalen errentetatik baino. Eta hau berdindu behar da, pixkanaka, zen ez da bat ere justoa lan ondasunen banaketan nola oraindik ere gehiago dutenek, gutxiago ordaintzen duten eta gutxien dutenek lan errenten bitartez gehiago. Orduan, pixkanaka hau berdinduz joan beharko dugu eta gero zerbitzu publikoak azken finean guztion artean ordaintzen ditugun horiek halako zergengandik lortzen bai dugu. Beraz, oso berri ona da eta oso pozik gaude kostatu izan zaigu. Beno, banku publiko bat sortzearen interesak alderdi askotatik ikusita baditu bere abantaiak eta arriskuak ere. Gure ustez, Nafarroako gobernuak banketxe publiko bat egiteko asmoa edukiko balu edo gutxienez parlamentu honen agindua eduki ondoren agindu hori betetzeari ekingo balio, ikusiko genukeena bada bai gertutasunaren aldetik eta bai kreditu fluxuaren aldetik abantaiak dituela, erraztasuna ere handiagoa dela, eta Nafarroako kutxarekin gertatu bezala azken finean lurralde baterako eta bere interesentzako lan egiten duen entitate bat dela. Hori bai, jakin beharko genuke helburuak zeintzuk diren, gogoratu beharra dago krisialdiaren ondoren komunitate autonomo askok bazituztela bere banku publikoak, horiek desagertu ondoren oraindik ez dugula ezagutu berriro bere banku publikoa berreskuratu duen komunitate autonomo bat, eta beraz hor ere zuhurrak izan behar dugu. Baina berez, interesa eta onura edo abantaiak badirela hori uste dugu eta benetan praktikan jartzeko prest gaude edo saiatzeko prest gaude. Nire ustez oso zuhurrak izan behar dugu krisialdiaren 10. urte hurrena bete dela egia da, baina ez dakiguna da hau irtenbide saioan gauden edo oraindik badagoen zeozer. Ekonomilari ospetsuek eta entzutetsuek esaten dute 2019 berriro ere krisialdi urtea izango dela. Banku publiko batek zer eskaini diezaiokeen Nafarroari edo gizarte honi. Hasteko gobernu batek eman beharreko egonkortasuna eta banku hori kudeatzeko zuhurtzia. Horrelako esperantza hori egia esan zaila da konprobatzea edo dena fiatzea gobernu batek egin beharko lukeen lanari. Jakin badakigu, krisialdia betatzen den 10. urte hurren honetan egon direla komunitate autonomoek eduki dituzten banku publikoak eta porrot egin dutela oso kudeak eta kaskarragatik. Egun ere, hemen Nafarroako kutxa izan genuen hori jakin badakigu eta ikerketa batzorde bat dugu Nafarroako parlamentuan ikertzeko zergatik egin zuen porrot edo zergatik bere aktiboek 1.000 milioi euro baino gehiago galdu zituen. Horregatik, banku publiko bat ezin daiteke dena izan, gero benetan ez baldin badago esfera publikotik, banku hori sortzen duen gobernutik askoz ere kontrol zorrotzagoa eta krisialdian egon zen kontrola baino zuhurragoa den kontrol bat. Bestalde, jakin beharko genuke banku publiko bat
egiteko modu asko dagoela, ez dela berdina deposituak jasotzea edo mailegutzarako, abalentzako edo kreditu fluxuarentzako depositorik gabe egiten dituzten kreditu finantza entitateak edo beste mota askotako ereduak. Krisialdiarentzako moldatu behar du banketxe batek? Bai. Eta krisialdia nolakoa den arabera ere eduki beharko ditu bere helburuak, bai garapen ekonomikorako edo bai erreskate sozialerako edo gizartearen bizi baldintzak hobetzeko. Beno, hipoteken afera eta banku publiko baten afera antzekoak iruditu dezaketen arren ez dira oso gai afinak. Paraleloan joan daitezkenak esan dezakegu. Hau da, orain banketxeek ordaindu behar dituzte hipoteken zergak eta banku publiko baten sorrerak eragingo lukeena izango litzateke, banku hori izango litzatekela zerga ordainuko lukeena. Banketxea publikoa izanik egia esan zerga horren dirukutxa eta Nafarroako gobernuaren dirukutxa berdina edo antzekoa izango litzatekenez ez litzateken abarituko. Hori bain, lehen aurreko alderan esan dudanari lotuta, erreskate sozialarekiko edo gizartearekiko banketxe publiko batek egin dezakeen lana edo ardura kontutan izanik eta hipoteken gaiari helduta, banketxe publiko batek adibidez etxe bizitzara sartzeko laguntza onuragarriak eman ditzazke banketxe komertzial batek baino. Azkenean entitate horren helburua onura soziala baldin bada, gizartearen onura baldin bada eta ez onura komertziala, merkantila edo akziodun batzuen mozkina uler dezakegu, naiz eta hipoteken zergarekin eraginek ez izan etxe bizitza kontuarekin eta gizarte baten garapen sozialarekin duen ardura asko handiagoa izango litzatekeela banketxe komertzial bat baino. Azken asteotan ikusten ari dugu nola eskuineko alderdi ugari, bai UPNek eta bai alderdi popularrak eskolaren aurka egiten ari duten eta horretarako argumentu zeharo faltsuak erabiltzen ari dituztela salatu nahiko nuke. Eskolaak azken finean gizarte baten etorkizunari begiratzen dio eta orain gutxi ospatu edo gogoratu berri dugun emakumeenganako indarkeriaren aurkako nazioarteko egunarekin oso lotu nahiko nuke. Egun hortan berean tuteran alderdi popularrak kanpaina bat egiten ari zuen eskolaren aurka. Esaten zuen Uxue Barkosen gobernuak balizunkeriak egin nahi omen dituela aurrekin. Une hortan bertan eta espazio fisiko horretan bertan bazegoen udal kanpaina bat eta bazioen nola oraindik asko geratzen zaigun gizarteari aurrera egiteko bai kohezkuntzan, bai genero berdintasunean, bai indarkeria matxistaren kontuan, bai eta ezberdinaren onarpenean. Horregatik oso kezkagarria iruditzen zait ordezkaritza politikoa duten alderdiek, zenbait tokitan, Nafarroan orain ez, baina zenbait tokitan gobernatzeko, agintzeko aginte ardura dituzten alderdi batzuek kohezkuntzaren aurka egiten ari duten. Hau da, gizarte baten etorkizunaren, bizikidetzaren, kohezkuntzaren aurka egiten ari duten. Eta horretarako gainera benetako argumentuak erabiliez eta gainera argumentu faltsuak erabiliz. Hortaz, babes osoa eskola programari, gaitzazpen osoa bere aurkako kanpaina gezurtiei eta bereziki helburua lortzeko, hau da, etorkizuneko gizarte barneratzaile bat, non ezberdinari harrera ematen zaion, non sexualitatea eta afektibotasuna modu zurrunean eta orain arte ulertu dugun modu kontserbadore horretatik kanpo egiten duen. Guzti horri lortzeko lana behar da, informazioa behar da, baina ez duguna da diskurtso faltsuekin engainatu behar.